gertatu zen, diputatu izendatu zuten gizon hau, eta holan, zan zuen, bueno, ekarriko du zekoia, eta han landatu zuen, Jauregiko lorategian. Gau batean, 1992ko irailaren 9/10 hain zuzen, tximista batek moztu zuen tontorra, eta geratu zen horrela, arras moztuta. Eta orduan, aldeko adar batek hartu zuen tokia, eta orduan, jo zuen gora, eta orain dagoen bezala, hasi zen osatzen. Orain, kokatzeko pixka bat, urrengo etxea, zeintzu dira? Pues Gurdien etxea. Gurdien etxea da, kokatzeko pixka bat, Foruen oroitargia, hemen dago, San Ignacio Eliza, hemen dago, Gauko Eliza, eta tartean, badago eremu hori, orain etxeak dauden tokia. Baina eremu oso handia, Horan, eremu hori guzia zen Gurdien etxea, izenekoa. Zenbaki bakoitien aldean, de los pares, 1757an Gurdien etxea eraiki zen. Eta bazen, bitxia zen, baina garraio hiri, Ciudad del Transporte bat, antolatu zuten, garai hartan, txiki bat zen. Eta bertan, ostatua, bilonja, lastategi zabala, bazkaleteria, zalditegi estaliak eta estali gabeak, garajea, zaldia ferratzeko tokia, albaitaria ere bai, veterinario ere, bazegoen, bertan, tailerra Gurdiete eta diligentziak konpontzeko, eta zutegia garrotzen zat, erradura, ferra, egiteko. Demoraren poderioz bakarrik ostatua geratu zen, eta ja, Sarasate pasalekoan. Baina oso toki zabala omen zen, eta, bueno, erabilgarria, funtzional, oso funtzionala. Toki hartan, mutur hartan, alondegia jarri zuten. Antxe bertan, 1850an, udalak alondegia, aleteria, sagranero, eraiki zuen. Orduko Valentzia pasalekoan, momentu horretan, Valentzia pasalekoa zen. San Ignacio kalearen hasieran. Eta itxura zen hori gutxi gara bera, hau da modernoago. Kontura zen nola, estatuak egon zirela bertan. Orain, parlamentuaren aldean daude, baina garai hartan tomola jartzen duten tokian zeudela. Hori bitxia da. Gero, Espainiako banketxea izan da. Eraiki nura, 1885an, Espainiako bankoari saldu zioten, eraikin berria, Angel Astiz eta Jose Llanos arkitektoak egin zuten, 1927an. Eta gaur egun ez dago bertan erabiltzerik, bankoetxea erabiltzeko utzi zuten, erabiltzeari. Eta geratu zen, holako garai hartako etxea holapa izan zen. Bakarrik solairu bat. Gaur egun solairu gehiago daude. Hau da, 1922an egina, eta gaur egun hola. Solairu gehiago daude. Gaur egun. Urrengo etxea. Han badago pasadibide bat, horatzen bali gauze, eta urrengo etxea izango zen. Gurdien ostatutik eskolapioen ikastetxera. Han egon ziren eskolapioak. Arestian aurrekoan ikusi dugunez, Gurdien ostatua garraio eremuan zegoen. Baina bakarrik etxe hori izan zen, ez etxe multzo guzia, bakarrik Sarasate pasalekukoa. Zigarren mendean, Gurdien ostatua izendatu zen ostatu orokorra, el parador general, deitu zioten. Gero, Otermin ostatua jarri zioten, Otermin batek erosi zuen. 1850an. Eta gero, 1880an, Europa ostatua, el parador Europa, izan zen. Geroago, eskolapien ikastetxea izan zen, han sartu ziren eskolapioak. Eta egon ziren, 1882tik, 1981ara. Eta orduan, oraingo ikastetxera pasatu ziren. Egin zuten ikastetxe berria, ezagutzen duguna gaur, horregun, eta ja pasatu ziren handik. Patioko sarbidean, hemen sarbideanetan, gaur egun dagoen sarbide, horretan,
bazegoen burdin sare reja, hau, oso doktorea. San Francisco fraidetegikoa zen. San Francisco konbentua zegoen San Francisco plazan. Eta handik, urakentzean, zegera zuten kartzela eta dena, urakentzean, sarea, burdin sarea, reja, ekarri zuten hona. Eta ikusten denez oso doktorea zen, Kontua da, gero, kendu zutela, jarri zuten berri bat, eta hau, azkenean, txatarteri batean bukatu zen, txatarreria batean. Eta han, galdu ja. Lizarrako errepilean, gaur egun Pio XII kalean. Baina, pena da, baina sare hori, burdin sare hori, galdu zen era. Bueno, urrengo etxea da oso txikia, da Artzainen etxea. Ostatuaren aldean, hemen dago Espainiako Banku etxea, beste Eskolapien etxea, eta hirugarren etxea, Artzainen etxea. Deitu zuten, antzaz bertan ematen zutelako gaua, Artzainek, hartaldeak, aragaiterietara eramatekotan. Etxearen jabea gremio hau baizen. Era Casa de los Carniceros. Eta horregatik, Casa de los Pastores, zenatu zuten gero. Bitxia da gero, bueno, hori da etxea, etxe txikia, ikusten denez, etxe nahiko txikia. Gero, emeretxigarren mendean, jarri zuten, Bibar del Principal izenekoa jarri zuten. Zer zen hori, nik ez dakizu historiaren. Bibar del Principal, ez dakizu historia izango zen. Arazurik eta Martinendak eta jakingo dute. Ez ni behintzat, ez dut aurkitu. Eta gero, errekrutatzen bulegoa izan zen 20. mendearen hasieran. Osea, caja de reclutas izan zen. Dagoela sare bat, nekez ikusten da, baina dago sare bat. Eta zen, Lameka etxearen aldeko pilotalekuko goiko sarea. Osea, horren atzean, bazegoen frontoi bat. Fronton de Lameka, zen bat. Gero, urrengo etxea, etxe oso handia zen Misericordia etxea, Lameka. San Nicolás Elizaren aurrean zegoen, Basarekuaren beste aldean, eta 1706an sortu zen, etxe tzar, etxe handi bat, Caserón deitzen zen. Caserón de la Misericordia. Aurreko mendean sortu zen Misericordia etxea eskalei eta behartsuei babesa emateko. Alde batean, pilotaleku bat eraiki zen, lehen ikusi dugun sarea, dirua eskuratzeko, gauza bada eraikitzea, baina mantendu behar da, ez? Mantentzeko, bueno, pilotalekua, frontoia, altilatzeko, ez? Alokatzeko. Baina, ezen laguntza handia izan. Gero jarri zuten ere bai, larrugileen tailer bat, dirua lortzeko, baina azkenan ez zuten dirua lortzen. Azkenan diru laguntza kanpokoa izan behar zen. Gaur toki hartan, udala aurrezki kutxa zena, eta etxe hau dago, gaur egun. Beraz, aurreko udala aurrezki kutxa, Caja Municipal, horratzen duzu, Hispanoamericano, bai, bankua egon zen, García Castañón kalea, etxea, Lameka Misericordia etxea, zen zabala, oso luzeak, oso zabala. Orduan, zulo horretan, egin zuten zulo bat, eta García Castañón kalea jarri zuten. Eta orduan, kale horri eman zioten bere izena, ez? Kale García Castañón. Eta ondokoa, Fernández Arenas, Concepción Fernández Arenas, bere emaztea zen. Biak ongilea, biek jarri zuten dirua, eta orduan, biei kalea egin zizkieten. Goiko irudia da, 1923koa, eta bestea da gaur egun. Aurreko egunean egina, Google-etik hartua. Aurtengoa. Barruan, bazegoen patio handi bat. Ikusten denez, erraldoiak eta los gigantes sartzen zirenan. Hau da, 1918an. Beraz, etxe oso handia zen, patio oso handia zeukan ere bai, eta oso polita. Eta ikusten da. Maketa hori dago artxibo orokorrean, Nafarroako artxiboan, kapitanian,
Eta oso interesgarria da ikustea, zean ikusten dira gauza hauek guztiak. Patioa ikusten da oso handia dela, ez? Oso handia zela. Hau da beste irudi bat, Misericordia etxea, zea handia zen, ez? 1923an. Momentu horretan, ja, utzi zegoen. Jende guztia ja aterata zegoen, Eta gainera, zute batek, 1924an, zuntzitu zuen, etxea. Eta horrean, ospitalera, Barainengo ospitalera, beraz, Nafarroako ospitalera, dagoen tokira, pasatu ziren. Beharko zen. Eta 8 urturen buruan, 1922an, handik joan ziren, Buelta Castilloara, Gaztelu Gibielera, gaur egun dagoen tokira. Beraz, ibili dira oso tokiz-toki, Misericordia etxea, ez? Irudi hau da, 1929koa, eta ikusten da oso ongi. 1706an hor zegoen, Misericordia etxea. Sarasate pasarekoa, ez? Handik joan zen, 1924ra, Barainera, gaurko ospitalera, Nafarroako ospitalera. Eta handik, bueltatu zen, 1922an, ara. Eta han ikusten da, Misericordia etxea, ikusten da oso ongi, zein den, ez? Urte hartan, argazkiaren urtean, obretan zegoen oraindik. Ibili da, tokiz-toki aldatzen. Urringo etxea, binkulo etxea, la casa del binkulo. Erakunde hau, 1527an, pentsatzen askoaldikoa zela, sortu zen, irinaren salmenta prezioa arauteko eta espekulazioa ekiditeko. Pentsa ezagun, garai hartan, ogia zela oinarrizko elikagaia. Eta orduan, ogia kontrolatzen duenak potere handia zuen, presioa jartzeko. Eta espekulazio hori ekiditeko, ebitatzeko, orduan sortu zen erakunde ofizial hau. Eta da, zen hau, etxe hau. Misericordia etxearen ondoan, eraiki zen, 1774an, bertan ogi gabeak ere bai, ez bakarrik aletegia, granero. Baizik eta ogia fabrikatzeko ere bai egin zuen. Hori izan zen errege privilegio bat udalari emana. Udalak erreklamatu zen, gu kontrolatu baldin badugu ogiaren prezioa, bakarrik aleak, bakarrik gariak ezin dugu kontrolatu behar dugu ogia bera. Labeak egin ziren toki hartan, ez? Horregatik deitzen zitzaion labeen etxea, la casa de los hornos. Izendatu zuten. Gero, 1818an eta 1945an berritu zuten bi aldiz, eta 1872an itxura hau eman zioten. Arrazian ikusten den itxura eman zioten. Gaur egun, postetxea da. Bizkina hori da, korreoz. Dagoen tokia. Kontua da, Salazar Pasarekoaren aldean, postetxea iraki zela, 1918an, baina etxea zen asko zer luzeagoa, Lizarra kalera arte, kalera nio. Ordan, atzeko zati hori mantendu zen binkulo izan, aletegia eta labea. Noiz arte, 1909 eta 1923 arte, 1929an ja bota zuten. Etxe hori guzia bota zuten, eretsi zuten, eta egin zituzten gauko etxea. Kopo dagoen etxea, Larunben ferreteria zegoen etxean, etxe hori guztiak egin zuten. 1929an. Ikusten pixa bat zera planoan, nola ikusten zen? Hemen dago, Espainiako bankuetxea, muturrean, diputazioa hemen, diputazioa goian, Espainiako bankuetxea, gero, pilotalekua, frontoia, Misericordia etxea aurrean, etxe txiki hori, Artzainen etxea, binkulo etxea, eta ja, binkulo plaza, la plaza del binkulo. Eta hortik aurreia ikusiko dugu. Etxe hori ikusia, han ziren. Bat ziren, bikoitia, los números pares, 2, 4, 6.
Kontura zaitetzen nola atzean, zegoen zalditegia kuartela, el cuartel de caballería. Oso luzea zen. Eta tarteko kalea, hemen jartzen da, calle de San. Calle de San Ignacio kalea. Baina ez gaur eguneko San Ignacio kalea, gutxi gora bera, Lizarra kalea, gaurko Lizarra, kalle estila. Lizarra kalea, gutxi gora bera. Izena aldatu zuten. Orduan, nola geratu zen kontua? Alderdiaren garapena. 1923an, etxe horiek guztiak bota zituzten, kendu zituzten. Orduan, geratu zen. Ikusi ditugun etxe guztiak, azkenean eraitsi ziren, García Castañón kalea zabaldu zen, Misericordia etxeko pilatelekoa zegoen tokian. Orduan, Espainiako banketxea ikusten da, ekina zegoen, ez zuten bota. Gero, orube handi bat eraikin gabe tartean, eta han egin zuten Udal Aurrezki Kutxa eta Hispanoamericano banketxea. La Caja de Ahorros Municipal eta Hispanoamericano. García Castañón kalea, han egiten ari da, ikusten da ez, zabaltzen ari da. Eta gero, zazpigarren etxea. Osea, justo postetxearen ondoan dagoen etxea. Viajes ez dakiz zer, dago bidaia denda bat. Gero, hurrengo eraikina da, bainoetxea, la casa de baños, de los baños. Binkuloetxearen ondoko basurtzoan, Iruñeko lehenengo bainoetxea zabaldu zen 1854an. Eta egon zen 1922 arte. Egon zen bainoetxe bezala funtzionatzen. Hiriko hornidurarako zubitzatik ekarri zuten soberako ura eman zioten. Garai hartan ja ekarri zuten ura zubitzatik. Badago urbide bat, eta badago oraindik aztarnak badaude, eta zubizako ura ekarri zuten Iruñara. Eta orduan jarri zituzten iturria, la beneficencia iturria, Mariblanca. Gazteluko plazan, gero Recoletas plazako iturria, gero Santa Cecilia Navarreriako iturria, Laubos iturria. Baina, ura soberan zeukaten oraindik, eta soberako ura eman zioten bainoetxe hori. Bainoetxe hori erabiltzeko. Orduan, bainoetxea, ura zen, ikusten denez, etxea zen, lauki bat, eta erdian patio bat. Patio oso polita, gainera, omen zen. Sarasate paselekoa, hemen izango zen, binkulo etxea, lehen ikusi duguna, postetxea gaur egun, bertan zen, ikusi nola zen, etxe oso luzea, etxe osoa zen dena, binkulo. Binkulo plaza, handago, eta listo. Bortako dut atzera pixka bat, ikusteko. Bainoetxea, Sarasate paselekoa, binkulo etxea, binkulo plaza, kokatzeko. Eta San Nikolas aurrean, egongo zen. Zer gertatu zen, nola iraiki zen etxe hura? O'Donnell generala nahiko bitxia hau ere bai. O'Donnell generalaren matxinada burugabean, Guerra de la Convención, General O'Donnell, 1851an, San Lorenzo, hau da San Lorenzo. Ezkerreko hau da San Lorenzo. San Lorenzo Elizaren dorrea bombardatu zuten, Larrainan zeuden. Bateria, kamioiak, Larraina parean zeuden. Tandik bombardatu zuten dorrea, ez? Izan ere oso bitxia da, aurreko batean komentatu behar ere bai, zeka, han kokatuta kamioiak, eta helburua zen dorrea, ez? Dorre fortifikatua, gotortua zegoen. Hori zuntxitu nahi zuten. Baina, batzutan tiroetan ez zuten asmatzen. Eta orduan batzuk eskuinaldera, beste batzuk ezkerraldera jaten ziren, ez? Orduan, ezkerraldera joango ziren batzuk, eta hartzen zuten kale nagusia, zuzenean, zuzenean. Eta orduan, halako bomba bat, ez ziren granadak, baizik eta bolak. Halako bola bat, erori zen,
Teresianaz jauregian. Eta jartzen bali bazarete portalen aurrean, eskuinaldean, bigarren balkoian ikusten da oska handi bat. Bueno, oska nabarmena, barandaua. Eta ura egin zuen olako bomba batek. Garaietako bomba batek Martinina esaten du. Orduan, zer gertatu zen? Dorrea geratu zen lur jota, ikusten denez, erortzeko moduan. Eta arriskutsua zen, eta orduan, erabaki zuten, erabat kentzea eta egin berri bat, orain dagoena. Eta orduan, harria, zegoen, geografia zinzauzti honek, omen zen oso gizon harria, eta esan zuen, erosiko dut harriak erosiko ditut. Eta erosiko zuen, 10.000 kobrezko txamponetan, en 10.000 reales. Erosik dituzen, bainoetxea egiteko. Eta orduan, bainoetxea, hau da bainoetxea, egin zuten, San Lorenzoko harriekin. Nolako izango zen barrukoa, gutxi gora bera, onelakoa. Hau ez da benetako, zan nahi dut, bertako argazkia, hau hartu du internetetik. Baina, arazurik jasotzen du nolakoa zen barrutik eta nola funtzionatzen zuen, ez? Baina zerbitzuaren arduraduna Martzelina Zurrutuza izan zen 60 urtetan. Gatze goxoa, ez? Botatzeko. Eta irudia izango ziren antzekoak, honen antzekoak. Hemen agertzen diren antzekoak. Bainetxe horretan azpian baziren etxabeak, bajerak. Eta orduan, komertzio edo denda batzuk edo zera jarri ziren, orduan, nolabait izateko osatu zen multizentro bat. Garai hartako multizentro bat, ez? Bisonereko betxezar ura, bestelakoetan ere erabili zen, 1979an eraitzi bota arte, ez? Inguruko etxabeetan burditegi bat, Iruñeko lehenengo gimnasialekua egon zen. Bizikleta klub bat, Sporting Navarro izenekoa, eta hemen ikusten da, ez? Sporting Navarro. Eta bizikleteroak han, ziklistak. Iniziatiba eta turismo sindikatua eta beste batzuk, ez? Baziren inguruan, etxabe asko, ez? Multizentro kontzeptua, beraz, ez da gaurkoa. Gure arbasoek, gure aitona monila inventatu zuten, ez? Esan behar da, eta konera zen garaian, eta basea lekua osatzen hasi zirenean, jendeak eramaten zituela, garadua, abereak eramaten zituela, bazka ematera han. Eta batzuk landatu egiten zuten, garia eta hala, azkena, eta ardoa, matxak ere bai, bastiak. Eta gaina debekatu zuten, organizatu behar dugu, hau dena, kanpoan. Horan, Sarasate Pasarekoaren alde honi amaiaren mantzen zailan azkeneko etxemultzoa egin. Epaitegiaren, audientziaren ondokoa da, argazkian ikusten dena, 1908an, gaur egun, bi etxe baino ez dira geratu, eta bat godartzeko dago. Pasatzen bat ipazarete handik, bat dago, botako dute, eta geratuko da bakarri jatzena, seguren. Gero epaitegia, la audientzia. Argazki hau zaharra da, eta da, eraikin zibil ofizial bakarra, lehenengo zabalgunean. Horatu, lehenengo zabalgunean primeren izan zen, dela hori. Justo, zera Navas de Tolosa eta kale horien artean, General Txintxina eta hori, lehenengo zabalgunean. Orduan, eraikin zibil ofizial bakarra. Bestea dira, edo etxe bizitzak, edo kuartelak, edo militarren etxea. Hasierako ziliborroak, etxe honetako, Angel Goikoetxea arkitektak egin zituen, 1888an, eta Julian Arteaga, udal arkitektak amaitu zuen, 1982an. Lehen harria. 1982an, uztailaren 10ean jarri zen lehenengo harria. Zer gertatzen zen? Uztaila zela.
Bero ikaragarria egin zuen egun haietan. Eta horregatik agintariak sartu behar izan ziren, sartzeko, jarri zuten olako estalpe, dotore bat, eta ondoan beste estalpe txiki bat, hemen bandarako, musika bandarako. Bestela, eroriko ziren zitu, guziak. Bero ikaragarria, zuzen duzuenez, han badago jendea guardasolekin. Bero ikaragarria omen zen garai hartan. Eta da, lehenarria jarri zutenen. Barrenean, ondoan, fondoan, ikusten da Ciudadela. Eta aurrean lautala bat, llano bat, ez? Eta hor izango ziren gero kuartelak. Gaur egun ja, kuartel horiek guztiak desegina daude. Hor dago baluarte. Gaur egun. Zona hori da gutxi gora bera. Hau da gaur eguneko eraikina, orain parlamentua da. Eta orduan, irregularra da, kontratzen bali bazarete, etxe irregularra da, lau aldeak dira diferenteak. Eta materiala da, adreilu gorria eta Tafallako harri okrea. Eta lehio handiak eta da. Justizia Jauregia, audientzia, izan zen 1986 arte, niko ezagutu genuen, ez? Eta, gero, Txotorena, González Presencio, Pérez Herreros eta Valdenebro, arkitektoek egin zuten moldaketa, 2002an parlamentua egiteko. Tren egingo dugu salto beste aldera, Foruen Eroitarria, Monumento a los Juegos. Kontura zaitezen nola, estatuak daude beste aldean orain, garai hartan. Orain parlamentuan daudenak beste aldean egon ziren ere bai, tombola dagoen tokian. Eraikitzearen ideia, 1883an sortu zen, Gamazada izenekoaren ondorreko egunetan, bi edo hiru egun gero, ekainaren 4an. Ideia izan zen Fiakro Iraizoz idazlearena. Egin zuen, holako artikulo bero bat egunkarian, eta jendea zutan jarri zen berehala, eta orduan, egin behar dugu. Eta orduan, zer egin zen? Egin zen crowdfunding, orain, crowdfunding esaten dena, garai hartan egin zuten, suskripzioa herrikoia. Elkarte guztien presidenteak, egunkarien zuzendariak eta diputatzeko eta udaleko ordezkariak bildu ziren. Kasino berrian, ekainaren 12an, erabakitzeko. Eta zer erabaki zuten? Diru bilketa herrikoia, crowdfunding, antolatu zuten, gutxineko aportazioa 25 zentimokoa izateko. Eta gehienezkoa 25 pesetakoa. Zertarako? Ez izateko jabe bat, edo jabe batzuk. Ezik eta herrikoia izateko, jabe asko izateko. Eta azkenean, inorena ez izateko, ez? Tipo hau, omen zen nahiko, iniziatiba handikoa, eta orduan, azkenean, negozio osoa hartu zuen, ez? Eta orduan, nola zen eskribaua, notario, garai hartan, orduan zegoen diputazioa, eta orduan, herrietatik etortzen ziren, kudeaketak eta gestioak egiteko diputaziora, eta orduan, laguntzaile moduan, hurbilenak bera zen, ez? Eta orduan, geratu zen, topaleku, bilakatu zen, topaleku, elkartzeko toki ezaguna, eta orduan esaten zuten, donde Valencia, donde vive Valencia. Valencia biziren tokian, geratzeko. Eta hortik, aurrera, Valencia, Paseo Valencia pasalekoa. Udalak, ja, 19. mendean, tokia Valencia kalea izendatu zuen. Baina, 1903an, jarri zuten Sarasate pasealekoa. Izena, hartatu zuten, ez? Eta baita ere, pasealeko ordez, Boulevard izena, jarri nahi izan zioten, proposatu zuten, baina ez zen aurrera jo, azkenean.
bitartean, 1888an San Gregorio kaleko batzuk izen hori erreklamatu zuten, Sarasate, izenak bere kalerako, Sarasate kalera jartzeko. Eskatu zuten, musikaria bertan jaio zela erranez, baina ezenan jaio zen San Nicolas kalean. Eta bueno, ezen aurrera joan ere, proposamena. Eta azkenean, 1978an, hau ja ezagutu genuen guk, Valentzia Patxaldekoa izena jarri zuten berriz. Baina, hilabete batzuen buruan, bertatu zuten Sarasate Paseruka izena jartzeko. Eta zergatik San Gizte aldaketa? Nolabait, jendeak eskatuta, baina, behin jarrita, jendea ere agertzen zen kontu. Bueno, atzera. Gora bera hori zen ziren. Argazki hau da, 1900 Beraz, pasaren mendearen hasiera. Nola ikusiko genuke, horren hasiko gara hasieratik, historia hasieratik. Nola ikusiko genuke tokia gainean jarri dugun guztia kendurik, osea, foruen oroitagarria kenduta, diputazioa kenduta, etxe guztia kenduta eta dena. Nola ikusiko genuke? Ikusiko genuke honela. Batetzen batu bada. Lautada bat, mendiak barrenean, ondo-ondoan, tartean Arga ibaia, horratzean, izango zen, Arga ibaia, eta muino bat. Lautadan muino bat, muino txiki bat. Hor izango zen San Cristobal, Ezkaba, mendia, Arga ibaiaren gaineko lautada, osea, Arga ibaia atzean egongo zen, Arga ibaiaren gaineko muinoa, muino hori justo Argaren gainean egongo zen, eta sakan bat. Arga ibaiaren alda, Mañeta eta Santo Domingo. Hor izango ziren, orain, Txapitela, Iruña Zarra, pensa ezagun, etxerik ez egoera horre. Bazen sakan bat, horako barranko bat, ez? Horan, Txapitela, Hauko Txapitela, Iruña Zarra, Santo Domingo eta Mañeta. Eta tarteko guztia hori zen sakana. Eta hori geizten zen zuzenean, gaur egun geizten den bezala ez, geizten zen zuzenean ibaiaren gainean. Eta hortik aprobetxatzen zuten zabor guztiak botatzeko. Zakar guztiak handik bera joaten ziren errekara. Hasiko gara Burdinagoan, en la edad de hierro. Beraz, Kristo aurreko 7. mendean. Zer ikusiko genuke? Euskal bizitokia. Zango zen hemen. Justo Muñotxoaren gainean. Poblao, horako herrigune bat izango zen. Eta tartean, Lubakia edo foso. Eta aurrean beste foso bat, beste lubaki bat. Sarbide bakarra, azpiti, beitik, ikusten denez ez, sarbide bakarra, eta ordan bi ate, zeharkatu behar ziren. Arrezi horretan, bi ate. Beraz, oso ongi defendatuta. Hau da gutxi gora berakoa, eztabaidatuta dago, irudi hau eztabaidatuta dago. Dirudienez, zabalagoa zen, herrigunea zabalagoa omen zen, baina hasierakoa antza zori zen. Gero, erromatarren garaian, ja, gaude, Kristo aurreko 75. urtean. Non zegoen? Onpelo, non zegoen, bertan. Probestu zuten tokia oso ongi babestua zen, estrategikoa, eta han egin zuten hiria. Baita ere, eztabaidatuta dago, dirudienez, etxe gehiago eta urbanizazio gehiago omen ziren